Ongi etorri Gutun Zuria Bilbao letren nazioarteko jaialdira. Jarraian, autoitzulpena bi eskuz idaztea izeneko solasaldia izango da, Xoan Bello, Yolanda Castaño eta Unai Elorriagaren artean, Garazi Arrulak lagunduta. Xoan Bello kasturieraz, Yolanda Castaño galegoz eta Unai Elorriagak euskaraz, hirurak aritzen dira sormen lanean eta gainera, gaztelaniara itzultzen dituzte beren lanak. Solasaldi honetan jorratuko dituzte pertsona berak bi eskuetara idazteak dakarrena. Hizkuntzen artean sortzen diren harremanak eta distortzioak eta autoitzulpenak estatuko literatura sisteman betetzen duen lekua. Garazi Arrula itzultzaile idazle eta editoreak gidatuko du topaketa. Bienvenidas y bienvenidos a Gutun Zuria Bilbao, Festival Internacional de las Letras. A continuación tendrá lugar la conversación titulada Autoitzulpena, bi eskuz idaztea, entre Xoan Bello, Yolanda Castaño y Unai Elorriaga, con Garazi Arrula. Xoan Bello en asturiano, Yolanda Castaño en gallego y Unai Elorriaga en euskera comparten labor creativa y realizan la traducción de sus obras a castellano. En este encuentro hablarán de lo que supone que la misma persona escriba a dos manos, las relaciones y las distorsiones que se establecen entre lenguas y el lugar que ocupa la autotraducción en el sistema literario estatal. Conduce el encuentro la traductora, escritora y editora Garazi Arrula. Hor uste dut, distantziak eta... Bueno, arratsaldeon guztioi. Mi esker etortzeagatik, mi esker Gutun Zuriari gonbidapenagatik eta bereziki Beña Txarasolari. Eta, esan dute, ofa hotxean zeri buruz hitz egitera gatozen, esan dute ere bai nola jarraitzen aldu zuen hainbat hizkuntzatan solasaldi hau, hain zuzen eleaniztuna izanen delako, eta beraz nahi duenak badauka eskura interpreten lana entzuteko aukera, ezta? Bide batez ere, eskerrak eman interpretei egiten duten lan handiarengatik. Eta aukera emateagatik ere Gutun Zuriari interpreteak egoteko. Eta ongietorria emanez hasiko gara nola ez, eta nahiko labur, ez daukago denbora unitzik, orduan nahiko labur eginen ditut ere hasierakoak, eta hasieran dagokigunez, aurkezpen lanak eginen ditugu, eta horrekin hasiko gara. Nire ondoan daukagu Xoan Bello, asturierazko literaturak gaur egun daukan ordezkaririk ezagunenetako bat da. Besteak beste, hainbat egunkaritan eta aldizkaritan kolaboratu izan du, adibidez El Comercio eta Les Noticies egunkarietan, eta zuzendari ere ibili zen azken horretan hainbat urte zitxizen arte. Narratiba, poesia eta saioak idatzi izan ditu helduentzat, baita aur literatura zerbait ere, eta itzulpen lan ugari ere egin ditu, eta bereziki portugesezko idazleen lanak. Eta Xunta de Escritores Asturianos elkartearen arduradunare izan da, beraz, asturiera hizkuntza eta kulturan ere murgildu egon da. Gero, ondoan Yolanda Castaño dugu, galego, bera Galiziatik dator, eta poeta, filologoa, editorea, itzultzailea eta kulturkudeatzailea ere bada. Eta behar bada, azken aldian batez ere horretan dabil, esan diogunagatik, literatura egoitza bat baitauka, eta zikloak egiten ditu ere itzulpen poetikoaren inguruan lantegiak, poesia jaialdiak eta barez. Eta 6 poesia liburu argitaratu ditu elebitan, gaztelaniaz eta galegoz, eta bere piezak argitaratu dira beste 20 hizkuntzetan. Sari ugari jaso ditut, eta artean Espainiako kritika saria, eta idazketa egonaldiak egin ditu hemenetan, azkena kontatu digunez Finlandian.
Ez batari ez besteari etzaio arrotza egiten Euskal Herria, beren lan poetiko edo literarioagatik egonak baitira lehenago ere hemen, eta Euskal Mediotan ere agertu izan dira elkarrizketa eta barren bitartez, eta gainera Euskaraz badira beren poesia batzuk sarean dituzue, naiz eta oraindik ere ez den argitaratu liburu formatuan beren libururik. Eta azkenik, etxekoa dugu Unai Elorriaga, algortarra, eta idazlea, irakaslea eta baita itzultzailea ere. 6 eleberri kaleratu ditu, azkena iaz Iturria, hain zuzen autoitzultzaile bat agertzen da bertan. Eta lehenengo eleberriarekin, ongi dakizuenez, Eseperako tranbia eleberriarekin, 2001an argitaratu zana, Espainiako narratiba sari nazionala jaso zuen, eta zinemara ere eraman zuen Aitzol Aramaiok. Eta nobelez gainera, aurrentzako liburuak, komikigidoi bat, eta antzeslanen bat, eta beste autoreen lanak ere itzuli ditu. Beraz, holan aurkezpen laburra eginda, ongi etorri hiruroi. Eta hasiko gara zuzenean gaiakin, ona ekarri gaituen gaiakin, eta hori autoitzulpena da. Hain zuzen, goizean, aurreko saioan, azkeneko saioan, publikoko itzultzaile berrien inguruan zen emanaldi hori, eta azken galdera izan da autoitzulpenaren ingurukoa, ez? Eta horrek bide eman digu saio hontarako iragarpena egiteko, hain zuzen horri helduko diogulako orain zuzenean. Eta zehazki. Eta lehenengo galdera, hastapen horiekin lotzeko, hasiera horrekin, noiz hasi zineten labur-labur nahiko nuke, mami asko daukalako gaiak eta hainbat ertzetatik begiratzen altzaiolako, eta beraz, labur-labur albaduzu erantzun, noiz hasi zineten autoitzultzen eta zergatik. Nahi baduzu nahi hasi zu? Ondo, nire kasua nahiko berezia izan zen, zuk esan zuen moduan, nire lehenengo liburuak idatzi zuen sari handi hori. Nik publikatu nuen liburua 2001an euskeraz, eta halako baten Euskaltzandiak eragizuen liburu hori Euskaltzandiak eta Galiziako Akademiak eta Kataluniakoak bialtze dute urtero liburu bat Espainiako sari nazionalera, eta kasu orduan nirea izan zen. Orduan Euskaltzandiako kide batek deitu zian, eta esan zian, hilabete eta 20 egun dauzkazu, liburu hau gaztelaniaz jartzeko aukera bidaude, itzultzaile bilatzea edo zuk zeuk egitea. Nik ez nuen dudarik izan, bilatu behar zan itzultzaile egokia, ez edonor, ez uda zan gainera, uste dute ustailaren 20 ingurua izan, da okerrezpanago irailaren 3an entratu behar zan. Beraz, uda eta abuztua tartean. Tarduanik esan nuen, nik neuk egin behar dut hau, beste inok ezin du egin. Alaxe egon nintzen, goizeko 8etan altxatu eta gaueko 9ak arte, egunero itzulpen lan bat ez da hilabete batean egiten, egin behar izan nuen, da egin nuen. Itzultzaile bati ezin diozu hori eskatu, orduan argi izan nuen, da horra hasi nintzen, da arrezkero beste guztiak gustora aritu nintzen, oso gustora, disfrutatu nuen, da arrezkero beste guztiak egin ditut. Pois, no meu caso, boas tardes. Erneste Azkuna Zentroa. Arratsaldeon. Atsegin handia da niretzat hemen egotea. Galiziatik ateratzen garenean gu beti autoitzulpenaren bidez hitz egin behar izaten dugu, lujo bat da. Uste dut, lehenengo aldiz ez daukadala autoitzulpen bat egin behar mainguru batean. Zuzenean hitz egin dezaket nire hizkuntzan
eta zuengana zuzendu naiteke konplizitate honi esker eta interpretearen konplizitateari esker, zeinari eskertzen baitiot agur bat, eta, bueno, hemen daukazuen bitarteko hauenkin kontatzen niretza privilegio bat, eta nire kasua Unairen antzekoa da, zeren nire kasuan 1988an izan zen, Espainiako kritika saria irabazi nuen, joan den mendean, pentsa. Momentu hartan argitaratuan nuen poema liburu bategatik, eta sortu zen argitalpen elebidun bat egiteko, hori izan zen nire lehenengo argitalpen elebiduna, Espainia eta Hego Ameriketara jauzi eginaz, eta planteatu zen aukera 2000 urtean argitaratuko zen, eta kontua zen norbaitek itzuliko oten induen edo nik neuk egin oten ezakeen gaztelerarako itzulpena. Eta gazteleraz guk daukagun menperatze maila zalantzazkoagian horrekin, bueno, itzultzea erabaki noen, eta norbaitek poesia arauaren desbiderapen bat bezala kalifikatu zuen bere garaian. Eta arau horri esker, bueno, horrekin jolas egiteko aukera daukazu, eta niri benetan, ariketa benetan pizgarria sortu gertatu zitzaidan ni ere itzultzailea naiz, poesia itzultzea izugarri gustatzen zait, asko ikasten dut beti, eta pentsatu nuen era horretan neureak izaten jarraituko zutela ongi egiten nituen gauzak, baina baita oker egingo nituenak ere bai, baina esan bezala ariketa oso pizgarria izan zen, eta alde batetik hori eta bestetik, bueno, Galizian beti esaten dugun hori, bueno, ez molestatzeagatik hori batez ere emakumeontzat, bueno, ez molestatzeagatik nik neuk egingo dut, bueno, horrela hasi zen, lehenengo abentura hori 2000 urtean argitaratutako liburu horrena, eta geroztik, bueno, ariketa horrekin jarraitu dut. Arratsaldeon, eskerrik asko zuei guztioi hemen egoteagatik, niretzat ore bat da, eta benetan oso atsegina, eskerrik asko antolatzaileei, aukera emateagatik, extravagantzia zentro europear honegatik, horiek oso baliagarriak, oso erabilgarriak dira, kulturalki oso aurreratuak direlako, baina egia da, denok elkar ulertu ahalko genuela hizkuntza vertebral baten bidez, baina baitere egin genezakeen interpreten bidez. Hain zuzen, asturiar hizkuntzako interpretea euskarara, bueno, benetan hau meritu izugarria iruditzen zait, mila esker benetan, ariketa edo lan honegatik. Bueno, nire kasuan bi aldi daude. Alde batetik, ni nera bezaroko krisi hartan idazten hasien nintzenean, 14-15 urtekeen, honek malenkoni ematen diz, orain pentsatzen dut nire alabari begiratu eta esaten dut 14 urte dauzka, eta nik esaten nuen nolako laberintuan sartuta nengoen. Ez diot inori gomendatzen are gutxiago nire alabari, eta ni idazten hasi nintzen, baina nekien bezala hasi nintzen idazten, ikasi duen bezala idazten duelako norberak. Nik uste nuen bakarrik gazteleraz idazten zela. Nire etxean, Asturiar hizkuntza hitz egiten genuen, baina hau ahozko hizkuntza zen, hori zen, etxean hitz egiten genuena, auzokoekin hitz egiten genuena, kalean hitz egiten genuena, baina eskolan, liburuak, mesetan, toki garrantzitsuetan gazteleraz hitz egiten zen. Eta ni orduan gazteleraz idazten hasi nintzen, une hartan, ni bupeko 2. urtean nengoen, eta bazegoen
Lazaro Carreter filologo handiaren liburu bat, pertsona benetan sentibera, literatura espainiarraren eskuliburu bat zeukan, ertarotik gaur egunera artekoa, bikaina gomendatzen dut, eta 3 lezio zeuzkan, bat euskal literaturari beste bat katalanari eta beste bat galiziarrari eskainia, eta nik orduan irakurri izan nuen lehenengo aldiz, nirekin beti egon diren Celso Emilio Ferrero, Gabriela Aresti eta Salvador Espriu den poemak irakurri izan dituen liburu horretan. Noski 15 urteen adina, oso irreflexiboa da adin hori, eta nik galdetu nuen poeta galiziarrak baldin bat zeuden, eta euskaldunak eta katalanak baldin bat zeuden, eta orduan esan nuen zergatik ez dago poeta asturiarrik, zergatik etzen erabiltzen, nire etxen erabiltzen hizkuntza arrunta, nik egiten nuen hartarako erabiltzeko poesia idazteko, ni poeta izan nintzen fraile baino lehen. Eta orduan, hasi nintzen oso modu dorpean idazten, inorketzi delako erakutsi, sekula ikusi gabe nengoen asturiar hizkuntzan inprimatutako liburu bat, eta hizkuntza honetan hasi nintzen idazten, komentzitutan lehenengo pertsona nintzela hori egiten zuena. Pumarin, auzoko Oviedon liburu dendara joan nintzen, eta galdetu nuenean, bablen baute zegoen libururen bat, orduan horrela deitzen geniolako gure hizkuntzari, eta liburu saltzaileak erantzun zidan, baina mutiko zu ergela zara, bable hizkuntzan ez da idazten. Hori abentura bat iruditu zitzaidan. Hain lehenengo haundia izateagatik, gero jakin nuen 16. mendetik, bazegoela jendea, asturiar hizkuntzan idazten zuena, eta hortik aurrera, denbora luzez, bakarrik asturiar hizkuntzan idatzi nuen. Noski, bat zahartzen dijoa, eta ikusten du, iraultza beti etzi egingo dela, ez dakizu sensazio hori izan duzuen. Etzirako izango zen, baina oraingoan bai, baina sekula etzen iraultza sekula iristen. Eta orduan lagun batzuek, Jose Luis García Martín, Martín López Vegak eta Marcos Tramonek, 3 idazle bikainek esan zuten, aizu Joan, itzuli egingo ditugu ez zure gauza batzu. Zergatik ez duzu liburu bat gazteleraz egiten eta, aberze sorte daukazun merkatu horretan, hainbeste ukatzen duzun merkatu horretan, eta ekin zioten lanari. Eta bitartean aldizkari, elkarrizketa bat egin zidaten, Klarin aldizkarian, nik esan nuen zer egiten ari nintzen. Proiektu hori komentatu zuen, pentsatuz, etorkizuneko proiektu horietako bat zela, sekula gauzatuko etzena, nik idatziko nituen liburu handiekin liburu bat egin ahalko nuen, sekula ez nuen idatzi, noski, eta liburu handi bat egingo nuen, prensak esaten zuenarekin, eta idatzi ez nuenarekin. Orduan bereiek egin zuten lan hori, eta Konstantino Bertolo argitaratzailea interesatu zen, eta eskatu zidan bidaltzeko egiten ari nintzen ura. Eta Martín López Vega, Martínez Tramón eta José Luis García Martínek entregatu zidatenean egina zeukatena, gauza bat hasieran ezakize izenburu izango zuen, ez dut gogoratzen, baina azkenean Historia Universal de Paniceiros izenburua izango zuen, eta konturatu nintzen ahotsura etzela nirea, etzen inundik ere nire ahotsa, ongi eginda zegoen, ongi itzulita, baina etzen nire ahotsa. Ura, hobe izan edo okerrago izan, etzen Joan Bello. Eta orduan jarri nintzen, ni Asturiar hizkuntzatik gaztelerara itzultzen. Eta purka, geroztik, orain arte, esan dezagun lehenengo hizkuntza asturiarra dela, baina badakit idatziko dudan guztia beste hizkuntza batzuetan argitaratzen bukatuko dela. Eta beraz, horretan pentsatzen nago ja. Pentsatzen nago, idazten dudanean, hau nola geratuko da gazteleraz,
ezak manejatu ditzakedan hizkuntzetan, ze ingelesera edo alemanera itzultzen baldin manaute, nik hor ezin dute iritzirik eduki. Si? Lotura eginen dugu horrekin, eta bide batez esan, zakit igual oso azkarrea aipatu dudalako, baina zakit interpretek Asturiarra pasatu duten labur erantzunak labur izateko, eta bazpada berriro errepikatuko dut, behar bada hori ez delako itzuli. Eta baina helduko diot, Xoanek esandako azken horri, nola ez horrek eragiten diola sormenari. Azkenan itzuliko denaren ideia edo aukera hori ez, bere testua itzuli eginen dela beste hizkuntza batera, aukera horrek nola eragiten duen sormenean. Batez ere aldi berean edo publikatuko denean edo oso tarte txikiarekin publikatuko denean beste hizkuntza hortan edo dakizuenean ja itzuliko dela, horrek nola eragiten du sormen lanean, ezta? Eragiten aldu, behar bada zuei esaten duzu ez duela eragiten, Xoanek esan du baietz, zeren kasu guztietan idazten duzue hizkuntza gutxituan eta gero hizkuntza nagusira aldatzen duzu eta hori izaten da noranzko ohikoena kontaktuan dauden hizkuntzak direnean, ezta? Orduan, nola eragiten duzue sormen prozesuan itzulpenerako aukera horrek? Hori da galdera. La pregunta 3. Pues, eu creo que sí que influye, eu recoñezo... Nik uste dut baietz eragiten duela, nik ere aitortzen dut, ja, idazten ari naizela pixka bat estrabikoa, alegia begi batekin pentsatzen ari naiz, idazten ari naizen horretan, eta beste begiaren ertzarekin, ja, aurreratzen ari naiz gaztelerara egongo den itzulpenean. Egia da, horren eraginpean jarduten naizela, baita ingeleserako itzulpenean ere, zeren gaztelerako itzulpena, beste itzulpen askotarako zubia izango delako. Europako beste hainbat hizkuntza minoritariorekin gertatzen den bezala, ingelesera itzultzeko, edo ingelesa izaten da barkatu, zubi hizkuntza beste hainbat hizkuntzatarako. Beraz, beste begiarekin, zeharka begiratzen diot, nolabait diferituan bezala, itzulpen hori aurre ikusten ari naiz. Eta honek zer ikusia dauka, pentsatzen dut hizkuntzarekin joku gutxiago egiten ditudalean. Soinu joku bat, da hizkuntza bat, nik neure hizkuntzarekin, orain urte batzuk, esaerak eta gehiago erabiltzen nituen, material sonoroagoa zen hori, agian hori pena bat, da, hori negatiboa da, baina inbestea itzulpen arazo izan ditut ni neu parte hartzaile izanik edo koordinatzaile izanik, nazioarteko poema tailer batean bainago, Xoan ere bai, hor dago, hainbeste itzulpen arazo eduki ditut, nahiago dut, beste bide batzuetatik jotzea, horiek azken batean besteetara hurbiltzea baita. Prostek esaten zuen poesia itzulpenean galtzen dena dela. Ez nago inundik ere ados horrekin. Uste dute poesia dela bizirauten dena itzulpenaz gainetik. Naiz eta eragina izan itzulpenak esan behar dut ez daukala. Zuk sortzen duzula hizkuntza batean da hizkuntza horretarako. Euskaratik euskarara eta euskal hiztunentzako. Eta hala da gehienetan, nire kasuan behintzat hala da gehienetan. Euskara sortzen dut eta ez daukat kontuan gero itzulpenik, ez dakit itzulpenik egongo dan edo ez. Izan ere aurrekoan gertatu zitzaidan aurreko liburuarekin ez dala itzulpenik egon. Horre euskaraz gelditu da eta hor gelditu da. Beraz, nik ez dute momentu batean ere ez dute kontuan hartzen sorkuntzan,
sortzen ari naizenean, mundu hori eraikitzen ari naizenean, sekula ez dut izaten kontuan nola helduko dan beste hizkuntza batzuetara. Egia da, hori aitortu behar da, puntu jakin batzuetan, hitz batekin borrokan ari zarenean, ez da izunean hori da egokia edo, bai egiten duzula jolas hori ez, hau itzuliko dute, gaztelaniaz nola da, eta ingelesez, eta hor, bai egiten duzula jolas bat, baina ez da sorkuntzari gero eragiteko, baizik eta jolas literario bat egiteko. Eta liburuaren arabera ere bada. Hau da, azken liburua induan, azken liburua oso liburu euskalduna da, naiz eta Europa osoan eman eta Europa osoan gertatu eta itzulpen gintza eta ipuinak hartzen diren hungarieraz, txekieraz eta errusieraz oso euskalduna denbora guztian ari direlako euskarara itzultzen eta euskaratik nola ikusten diren ipuin horiek eta beraz hor ez dut inundik inore gaina zinez pentsatzen nuen ez zala itzuliko hori gaztelanera. Horrekoa esan ez itzuli, uste nuen, bueno, Espainiako merkatuak ahaztu inau, eta ja ez dut itzuliko, bueno, kontua da, bai, itzuli dela, eta publikatuko dela, ja argitaletxea badago, eta publikatuko da. Orduan, nik idatzi nuenean hori, euskal jendearen egin nuen. Egia da, nire aurreko liburuak, eta beti eukidot literatura, buruan eukidot literaturak jo behar duela jo puntu universal bat. Hau da, persona baten erraiak ukitu behar dituela. Persona baten barrenak ikutu behar dituela. Eta persona hori izan daiteke txekiarra edo izan daiteke errusiarra, berdin dit. Orduan, egia da, gero itzultzen bada nik egindako zeozer, berdin diala noren erraiak mugitzen dituen. Nik nahi dut pertsonaren erraiak mugitu. Orduan, gaztelaniaz, errusieraz beti izango da, hori da ni asmoa. Joan, zuka esan duzu baietz, eragiten duela, nahi duzu beste zerbait gehitu honen inguruan edo? Condicionar y una palabra que... Baldintzatzea da hitz bat, bueno, nolabait koagresibitatea adierazi dezakena, eta nik benetan esan nahi dut autoitzulpena edo berak bere burua itzultzea, ez dela zoritzar bat izan daiteke bizizaren lurraldearen egoera soziala edo bizizaren hizkuntzaren egoerarena, baina hau sormen aukera bat da. 18. mendera arte, Europan, idazle guztiak, batez ere idazle handi guztiak, elebidunak ziren, denek idazten zuten, beraien hizkuntzan eta latinez. Petrarkak badauka parte bat El Cancionero, parte bat italieraz dago, toskano hizkuntzan, baina Petrarkaren obra nagusia latinez idatzita dago, eta hori Danterekin gertatzen da, Dante Alighirirekin baita ere. Eta hau Europa guztian gertatzen da, 18. mendera arte, eta 19. mendearen parte batean oraindik idazleak prestatutako jendeak gauzak latinez egiten zituen. Orduan, esperientzia horre zerbaitetarako balioko du. Niretzat, benetan atsegin handia da neure burua itzultzea. Aukera eman zidan hobeto ezagutzeko neure hizkuntza, eta aukera eman zidan hobeto ezagutzeko baita ere nirea den beste hizkuntza handi hori gaztelera hobeto ezagutzeko alegia. Eta ez dut orain gogoratzen ze poeta, baina iaz gainera Princesa de Asturias letren saria eman genion, ni epaimaian nengoen. Orain ez naiz gogoratzen poeta ipar-amerikar handi bat zen, emakumea, eta esaten du literatura hain zuzen gertatzen dela itzulpenaren momentuan. Bai, Ankarson, bai, eskerrik asko Yolanda. Eta gertatzen da hain zuzen itzulpenaren momentuan. Berak grekeratik eta latinetik eta filosofo greziarrak itzuli ditu batez ere.
Baina berarentzat alderdi poetiko esaten du konturatzen hortzen dela horretaz momentu horretan, grekeratik ingelesera pasatzen duen momentu horretan, intentsitatea handiko argitasun bat pizten dela hori dela poesia. Eta beste kontu bat, laburra izango naiz, hau beste momentu baterako beranduagorako utzi daiteke, ez da ahaztu behar literatura oro itzulpena dela. Guk guztiok geure hizkuntza sozialetik egiten dugu itzulpena. Eta hori nire kasuan oso indartsua da. Eta uste dut idazle euskaldunek ere hori sentituko zuten, eta noski baita galiziarrek ere, bere dialektotik, bere ama hizkuntzatik, alegia etxean hitz egiten denetik dialekto estandarrera itzultzen du, hori ere gertatzen da, baina momentu horietan guztietan, eta hemen Petrarka eta Dante eta humanismo errebindikatzen ditut, nik uste dut autoitzulpena sormenaren sinonimo bat besterik ez dela. Itzulpen kontzeptuala pixka talde batea, eta sartuko gara testuen arteko itzulpenean, hizkuntzen arteko itzulpenean, eta esan dugu sarreran nola norberarena itzultzeaz gainera, besteena ere itzuli izan duzuen, eta nik hori galdetu nahi zuen, zer nolakoa izan den esperientzia, eta besteena itzultzean esan nahi dut, eta larru bera jantzten aldu zuen, norberaren lanei edo besteen lanei heltzen diozunean, ez da? Itzultzaile larrua jartzen duzue berdin-berdin, edo hor sartzen da beste larruren bat. Yo quería que Yolanda hablase primero porque hoy... Si quieres falo. Begiratu diot Yolandari eta ardera zirenez. Bueno, barkatu. Nahi nuen Yolandak esatez ere egon gara hizketan, eta irratian ere gauza kurioso bat esan du, berak itzultzen duenean bere lana, askoaz ere, estuago dabilela, larriago dabilela, besteena itzultzen duena, baino. Oso harrigarri intzait, bueno, berak ere badakit, imaginatzot horregatik esan duela, ez, provokatzeko. Dudarik gabe besteena itzultzen, nik zuk esan duzu, itzultze duzula, idazle bizirik dauden idazleak itzultze dituzula. Nik normalean itzuli ditut hilda daudenak. Gau, nik ezin diet galdetu eta ja normalean izaten dira klasikoak edo oso idazle handiak dira. Orduan oso estu ibiltzen naiz, ez? Itzultzen, itzuli izan ditudanean oso estu ibili naiz eta esan nahiean berak eman nahi izan duen espiritu hori eta barruko muin hori errespetatzeko alegin ikaragarri egin ditut, eta batzuetan badakit ez dudala lortzen, badakit bizirik balego persona horrek esango liak, horrela ez da itzuli beharrau. Badakit, baina nik ezin dut besterik egin orduan larri nabil, oso estu nabil. Ostera, nire itzultzen dudanean, egiten diot traizio idazleari, zapaltzen dut, ostikoak ematen dizkio testuari. Orain itzultzen nahi naizena, aurreko baten editoreak esan zian, itzulpena pasatu nion, da esan zian, hemen sintaxia iruditzen zait, apur bat berdin duzula bi ahotsen sintaxia, eta badakit liburu hori publikatuta dauela eta sarituta dauela eta ezin duzula aldatu, baina ezin duzu apur bat moldatu. Eta zen, nola apur bat moldatuko dut goitik bera. Berdin ditzuk esaten baidazu, eta egia arrazoia zeukan berak. Euskeraz esan hainbeste nabaritzen, sintaxiak oso antzeko bat izela, baina gaztelaniaz bai. Gaztelaniaz oso nabarmena zen, sintaxiak erabat berdinak zirela bi ahotsen artekoak. Arrazoi osoa daukazu, eta ahots bat hartu dut, eta goitik bera eraldatu dut. Berak esan zian errespetu handiz, egia esateko sortea handia dut editori hori topatzean, errespetu bat niz izate zuen, nahi badozu ez ikutu, zurea da, publikatu, nola aldatuko dut goitik bera, eta alasien abile egiten, berrantolatzen ahots hori ez. Berdin dio, nirea da, nik egiten nahi dudana, eta nahi dudana da, azkenean, han euskera zeukan espiritu hori, o espiritua horri eustea. Horre sartzen da hizkuntzen arteko
aldeak, ez da? Hori da, sintaxia gaztelaniazko, eta galegoz imaginatzen eta asturieraz gauza bera, askoz luzeagoa da, periodo luzeagoak onartzen ditu, euskaraz ez ditu onartzen, eta euskaraz askotan ni esate didate gaztelaniaz itzultzen dudanean, nire prosa ematen duela telegrama bat. Eta ia da, euskaraz oso zuzen eta oso labur hitz egiten dugulako, periodo oso estuak eta ematen du aizkorarekin mozte ditugula, etako hori gaztelaniaz ez da onargarria edo, bueno, Xoanek esan duen moduan, jendeak behar bada gaztelaniaz hitz egitean labur hitz egiten du, baina idaztean ez, idaztean oso luze idazten duzue. Eta imaginatzen galegoz eta asturias oso luze eta erlatibozko esaldi horiek, eramate dituzue euskaraz ezin da hori egin. Orduan, batzuetan egin behar duzuna da euskarazko laburtasun hori, euskarazko 2, 3, inkluso 4 esaldi elkartu. Prosa hori, periodo luze horiek imitatzeko, zelan ez balan esateko. Claro. É que para min a traducción é a lectura máis fonda. Niretzat itzulpena bada egin daiteken irakurketarik sakonena, intimoena eta kualifikatuena. Zuk itzulpen bat egin nahi baduzu, lehenik eta behin oso modu sakonean irakurri behar duzu testua, oso ongi jakinda zer irakurtzen ari zaren. Eta agian denak ez dira ez zarete honekin ados egongo, baina iruditzen zait zerbait itzuli ahal izateko ulertu egin behar duzula poesiarekin ere gertatzen da, ez da? Eta agian begien bistakoa dirudi, baina zuk hartu behar dituzu zati guztiak, erloju bat balitz bezala, zati guztiak hartu eta ongi ezagutu eta gero muntatu beste hizkuntza batean funtzionatu bezan erloju batek bezala, ez da? Eta poemen kasuan ere, horixe gertatzen da, niri iruditzen zait itzultzea badela idazle baten eskolarik onena. Hizkuntzaren funtzionamendua aztertu behar duzulako, mekanismoa aztertu eta ezagutu behar duzulako. Nire kasuan, poesia itzultzen dudanez, poemezari naiz. Eta zuk zure burua itzultzen duzunean ere, oso sakon hartzen duzu zure obra horren mekanismoa eta horrek arazoak erakusten dizkizu. Eta ikus dezakezu agian badagoela ñabardura txiki bat, eta ñabardura horrek erakusten dizula gauzek agian ez dutela funtzionatzen zuk uste zenuen bezain ongi. Eta horretaz konturatzen zara itzulpena egiten duzunean, eta horrek sortzen du egin duzuna zuzentzeko tentaldia, ez da? Nik esango nuke nahiko mugatua dela nire itzulpen eskarmentua. Bakarrik itzultzen ditut izugarri gustatzen zaizkidan gauzak, lagunak, ezagunak, ongi ezagutzen dituan egileak, eta ez soilik pertsonalki ezagutzen dituanak, baizik eta haien ingurunea ezaguna dudaneko egileak. Eta horrela, ongi ezagutu ditzaket beraien zaletasunak, beraien joerak, beraien doinuak, haien ahotsean sar daiteken nirea, eta nolabait gorputz berri bat bilatzen diot, kasu honetan, galizieraz hitz egiten duen gorputz bat. Eta uste dute aktorekin ere gauza bera gertatzen dela, ez? Beste bizitzak bizitzen dituzte. Itzultzaile batek, esango nuke, ezurra amaitzen dituztela existitzen ez diren poetak. Nik ez dut nire ahotsa erabiltzen, itzulpenak egiten dituanean, poesia hori ez da nire ahotsa duena. Idazten dudanean aldiz, Yolanda Castaño bezala idazten dut, ezin dut bestela egin, baina itzultzen dudanean bestela izango ez nintzen poetak izateko aukera daukat. Nolabait aktorek bezala interpretazio bat egiten duzu, eta horrek askatasun sentsazio bat ematen dit. Saiatzen naiz haien efektu hori birsortzen. Ez duzulako ere ez tematu behar leksikoa, ritmoa kopiatzen hori ezinezkoa delako. Aitzitik egin behar dena da efektu hori birsortu. Baliokide nahiko antzekoak bilatu eta berrinterpretazioa ahalegin bat egin behar da. Nire bura itzultzen dudanean berriz, nolabait zurruntasun handiagoa sentitzen dut. Eta iruditzen zait, itzultzen dudala pixka bat, ez dakit, autoa aparkatzean bezala, entzuten dudanaren arabera, ez dakizuek horrela egiten duzuen.
Baina horrela egiten ditut ere nire itzulpenak, belarriaren arabera, entzuten dudanaren arabera. Iruditzen zaidalako musikaltasun hori errespetatu nahi dudala, askotan trampak egiten dizkio nire buruari ere, baina bai sentitzen naiz obsesionatuago, zurrunago, eta jatorrizkoaren musika hain nirea dudanez, ari hertsiago lotu nahi natzaio, eta horregatik ez du sentitzen hainbeste distantzia har dezakedanik. Uste du gehiegi itxasten naizela jatorrizkoari. Jolandak esandakoak gogorarazi dizkidate poemaren mekanismo horiek eta erlojuarenak. Gogoratu didate Tineoko ordu erlojulariaren historia, 70ko hamarkadara arte lanean egon zen, eta erlojuak eramaten zizkioten. Bera begiratzen zituen, konpotzen zituen, eta bueltatzen zituen, eta esaten ziten aizue, hemen duzu erlojua, eta hemen sobran diren piezak, ez da? Funtzionatzen zuen, baina pieza horiek ez zituen jarri berriro, ez da? Itzulpenekin ere iruditzen zait gauza bera gerta daitekela. Gerta daiteke simplifikatzen dela edo gauza gehiago korapilatzen direla. Ni ez naiz itzultzaile profesionala, lan hauek egin ditut eta egin ditut nire itzulpenak, baina itzulpena beti iruditu zait sormen ekintza bat. Iruditu zait badela lankidetzan egiten den lan bat. Jekyll and Mr. Hyde itzuli nituenean, iruditu zait nire bizitzan egin dudan sormen abenturarik handiena. Eta uste dut horri esker, pentsatu nuela gai izan nintekela prosan idazteko. Ari esker, bizipen ari esker. Irakurtzen baduzue, nire Stephensonen obraren itzulpena ikusiko duzue ez duela zer ikusirik Stephensonen lanarekin. Benetan nik egin nuena izan zen Jekyll doktoraren eta Mr. Hyden barruan sartu, nuen jatorrizkoa ingelesez, noski, eta jarraitzen nuen, banituen ere beste bertsio batzuk, beste hizkuntza batzuetan, eta ikusi nuen adibidez, portugesez eta idelieraz itzuli zutenek sartu zituztela sekulako txorizoak, jatorrizkoan ez zaudenak, baina itzulpenean zaudela. Eta ikusi nuen, pixka bat hobetu egiten zutela jatorrizkoa, nik ere horixe egin nuen, kapitulo oso bat sartu nuen. Sekulako txorizoa sartu nuen, eta iruditzen zait, horrek ematen diola zerbait. Izan ere nik ez nuen esan itzulpena zenik, nik esan nuen oinarria bazela lanura. Eta horrelakoa dira nire interesatzen zaizkidan itzulpenak. Beste pasadizo bat ere. Bazkarian hitz egiten egon gara, eta Sjojorofen eleberri errusiar handiari buruz hitz egiten egon gara. Eta itzultzaileren izena, ez dut gogoratzen orain, normalean aztu egiten zait itzultzaileen izena, esan behar dut. Eta badakit Alderdi Komunistakoa zela, itzultzailea, Asturiakoa, eta Bartzelonan ezkutatuta zegoela, 1954an Chopin argitaletxeak lana eskaini zion, berak Errusiera bazekien, Sobiet Batasunean egontzerako, ez zuen lortu Dona Pazibleren jatorrizkoa eta frantseseko bertsioarekin lanean hasi zen, hori zuen, garai hartan, ez jatorrizkoa, horrekin hasi zen, egin zuen itzulpena, eman zuen, eta hori da Julio Cortázarrek, Vargas Llosa, García Márquezek irakurri zuten bertsioa Miguel Delibesek, eta Xolojov bada narratzaile unibertsal handienetako bat. Une horretatik aurrera mundu hispaniko horretan, edo gaztelaniaz hitz egiten duen mundu horretan. Eta gainera itzulpena egiteko ez zuen lan osoa ere ez, Paristik gutunak bidaltzen zizkioten laburpenekin, atalen laburpenekin, eta berak laburpen horiek garatu egiten zituen, hori egiten zuen itzultzaileak. Duela 15 urte gutxi gora bera,
Solojofen benetako itzulpen bat argitaratu zenean, errusieratik egindakoa, errusiar filologo batek egindakoa, filologia eslaviarra egindako ikasle batek egindakoa, argitaratu zuten, eta Vargas Llosak liburua zabaldu, eta esan zuen, hau ez da Solojov, hau ez da. Zer esan nahi dut honekin? Itzultzaileak munduak sorditzakela pertsonak, garrantzitsua da ezin dugu ahaztu, ere Quevedoren sonetorik onenetariko bat, Erroman bilatzen duzu horrela dioena, hori, latinezko poema baten itzulpena da. Jatorrizkoa polako batek idatzi omen zuen, eta inork ezaki zer nolako izena duen. Beraz, itzulpena badira sortzeko materia ere. Erloju handi bat atzera kontaketakin eta pixkate estutzen gaituna. Bai, nahi nuke galdetu itzulpen horien harreraz, ezta? Horien itzulpen prozesuaren emaitzaz eta horien harreraz. Adibidez, Joane kontatuz digu egindako rekreazioa, ez? Dr. Jekyll eta Mr. Hyden egintzula ez zula itzulpen baten moduan saldu edo aurkeztu, baizik eta rekreazio modura. Eta intzuzen, ez dakit zuek zuen autoitzulpen horiek, autoitzulpentzat dituzuen, aurkezten diren maiz merkatu legeak eta holan behartuta edo saltzeko ikuspegitik edo aurkezten da beste bigarren original bat bezala, askotan ikusten dugu ez, edo bersorkuntzatzat edo beste etiketa bat jartzen zaio. Zuek zuen itzulpen deitzen diozue, holan aurkezten dituzue, holan aurkezten dira edo ikusi dituzue, ze askotan ere balio du itzulpen horrek askotan jatorrizkoa berriro mugitzeko, askotan gaztelaniaz ateratzen bada, behar bada zuen testu sorburu testu hori berriro ez aktibatzen du edo balio du medioetan agertzeko edo zilegiztatzeko, kasu batzutan ere bai. Zuek nola hartzen duzue itzulpenaren edo itzulpen lan horren emaitza hori eta aurkezpen hori. Eta horrein bai, ikusten duzuen ez, 5 minutu duzue, orduan oso labur. Nik labur, nik itzulpen gisa, liburu bardina balitz bezala hartzen dut, badakit ez dela, baina badakit gaztelanez irakurriko duen horrek ez duela irakurriko euskeraz. Topatu ditut, gero, Durango asokan eta lakoetan, etortze zaizkit irakurle batzuk, eta nik irakurritu zuen liburak euskaraz eta gaztelaniaz. Zertarako. Eta oso diferenteak dira. Eta zertan zabiz. Ez daukazu beste zereginik bizitzan. Ez dut ulertzen, ni familiakoa da, esautzen ez duzun persona bat, badaude, baina generalean ez. Orduan, niretzako liburu berbera dira, saiatzen naizelako, espiritu berberari eusten. Naiz eta gero forma, sintaxia, lexikoa, dana alakoa, diferente izan, saiatzen naiz espiritu hori behintzat, nik espiritu baino gehiago deitze diot mamu hori. Liburuek daukate beti barruan mamu bat, pasatzen duena horri guztiak, eta euskarazko bertsioak mamua dauka, eta gaztelaniazko bertsioak daukan mamua, berdina da, baina izara apurat zikin dauka. Mantxak dauzka, han hemen ketchup mantzak batzuetan, beste batzuetan mantxa suabeagoak, baina mamu berbera da. Igual zarkituago da, apurtu zaio izara apur bat, baina mamu berbera da, hor da bilena, ez da, orduan itzago liburu berbera da. Yolanda? Bueno, sí, no meu caso preséntanse como edicións... Nire kasuan edizio elebidunak bezala aurkezten ditugu. Eta horrek badauka uste dutatzean ere esan nahi politiko bat, ez da? Testuak estatuko hizkuntzara itzultzaren bitartez zilegitzeak uste dut horrek agerian jartzen dituela eta desabantaila egoera batean
Gaztelaniara itzulita ez dituzten beste idazle galiziarrak batzuk lortzen dugu, gure lana gaztelaniara itzultzea eta horrela jende gehiagorengana iristen gara, baina beste batzuk ez dira aukera horretara iristen, eta ez da kalitate txikiagoa dutelako, eta ezingo nuke erantzun dudan guztia daukagun denborarekin, hor sistemak daude, merkatua nola jasotzen dute zure obra, adibidez, kanpoan, esatea, Espainiarra da, ez du gaztelaniaz idazten, ez. Nik nahiago dut, itzuli edo argitaratu Letoniako edo Maltako egile bat, ezakit implikazio handiak ditu. Xuanen biografiak eta irakurtzen ibili naizenean informazioan, behin baino gehiagotan, Jolandak esaten duenaren aritik, behin baino gehiagotan irakurri dut halako zerbait. Literatura arloan ospea bere ganatu zuen, Historia Universal de Paniseiros gaztelerara itzuli zutenean. Orduan, itzulpen horrek badirudi ezagutarazi zuela eta orduan badirudi idazle egin zula, aurretik ere ibilbide bat zeukanean Asturieraz, ez da? Eta horrekin, 50 segundutan. En España siempre funcionó la teoría del frontón. Frontoiaren teoria beti funtzionatu izan du gaztelaniaz. Barkatu nire buru etzultzen ari denaren ahotsa entzuten dut. Beti funtzionatu izan du, ezta? Zu botatzen duzu probintziatik pilota Madrilgo frontoira, eta probintziara itzultzen bada, balekoa da, ezta? Gauza batzuk ez dira gehiegi aldatu. Nik Don Álvaro Konkeirorekin oso identifikatuta ikusten dut nire burua 50 garren urtean, Galaxia argitaletxean argitaratu ziren 13 liburu idatzi zituen, eta itzuli zirenean orduan berataz gogoratu ziren, eta itzuli ziren liburuak, eta hortik beste 23 sortu ziren, eta Galiziako editoreak orduan esan zion aizu. Alvarito, orain 23 dira, zer gertatzen ari da honekin? Berasi zen, idazten, eta 23, idazteko asmoarekin 54 idatzi zituen, eta hor berak esan zuen, honekin amaitu egin beharko du bestela ez du zentzurik. Era iristen denean, kuenta atrasa, eta hor zegoen 3, 2, 1, eta ez du ezerk eztan da egin, beraz, lasaitu naiz, baina orain ditugu 10 minutu, bazuen galde erantzunak entzuteko, nik eskerrak eman nahi dizkiet hemen nerekin egondako 3 idazle handi hauei, eman dituzten azalpenengatik eta pena izugarria da, gehiago sakontzeko aukera ez dugula, hor harimutur haunitz geratu zaizkigu zintzilik, baina zuek ere izanen duzue, mandigute zer pentsatua eta izanen dituzue behar bada galderak, beraz eskertuko dizuegu, hitza hartzen baduzue. Altxa eskua eta berala mikro bat emanen dizuete. Bada bat. Hola, buenas tardes. Bueno, lo primero es muchas Arratsaldeon, eskerrik asko oso inspiratzailea izan da. Ni hezkuntzatik nator, eta azkenaldian, zorion ez esango nuke, teknologia asko erabiltzen dugu ikasgelan. Nik gaztelania eskoletan ere erabiltzen dut, eta gero eta gehiago ikusten dugu erabiltzen direla itzultzaileen neuronalak, era guztietako testu sorkuntzan. Eta ikusten dugu, ere ahots propioak galtzen duela ikasleak, eta ahots algoritmikoa lortzen dutela. Zer harreman duzue zuek? Itzultzaile neuronalekin erabiltzen dituzue? Baliagarriak iruditzen zaizkizue? Eta merezi aldu inoiz ahots propioa galtzea eta algoritmikoa irabaztea? Bueno, yo tengo una experiencia buena sobre eso. Tengo recientemente... Nik eduki dut esperientzia on bat
horrekin duela gutxi Alemanian egon nintzen, eta bertako idazleekin, elkarlanean ibilintzen, eta latarrotzarekin laguntasun bat sortu zen, bera Munitzen bizi zen, bere ingelesa oso kaskarra zen, nire are kaskarragoa, eta horregatik itzuli nuen, Dr. Jekyll and Mr. Hyde itzuli nuen bezala, DeepL erabili genuen. DeepL edo ezakit nola oskatzen den. Oso itzultzaile ona da Google Translate, baina asko hobea. Eta nik orduan ikusi nuen nire esaldiak oso sinpleak baldin baziren, oso sinpleak, eta bertsoak modu simplifikatu batean egiten banituen, itzulpena nahiko zehatza zela, eta funtzionatzen zuela poema bezala. Eta berak alemanetik ere ondorio berbera atera zuen. Eta ingelesa tarteko, beti erabili bar genuelako ingelesa, lortu genuen. Testu nahiko duinen bat egitea. Eta pentsatzen duzuk esan nahi duzuna dela, batzuetan trampa egiten dela, ezta? Euskara eskoletan, ezta? Hor sartzen da itzultzaile neuronala, eta horrela aurkezten dizute, ezta? Zerbait esan beharko diezu, ez? Herri eta pixka bat egin beharko diezu. Iruditzen zait, gure kasuan, gertatu den gauza kaskarrenetariko bat izan dela, badugula oso sistema ona, Eslema izena du, eslema.com, eta ulertezina da, nola dugun hain tresna ona, baina hain tresna ona denez, eta Xulio Viejo tarteko, ikusten dugu, bera etengabe aurkezten dela, hainbat ahotsekin lehiak eta guztietan. Azkenean ez dago ahots informatiko bat, baizik eta hori egin zutenen ahotsa, informatikarien ahotsa, ezta? Que han planteado también la pregunta en castellano. Bueno, yo le veo utilidad poética, la verdad, poética. Nik erabilera poetikoa ikusten diot, hori bai, besteak ez dakit, arriskutsuagoa da, bere arriskoa ditu, baina poetikoa bai, zeren azken batean, lapsus lingue, beti delako baita ere toki bat, espazio bat, poetikoa dena proiektatzen duena, eta horrela, aurkitu ditut, poesia proiektatzen zuten itzulpeneko utzegiteak, poesia produzitzen zutenak itzulpen automatiko horiek, hain zuzen utzegitea lapsua bilatzeagatik, batean esan nahi berriak sortzen dituzte. Beraz, beste ikuspegi hori ikusita interesgarria eta guzti izan daiteke. Ja, komunikaziorako hurbilpen bezala, bere akatzak eduki ditzake. Argi, sekula ez dute erabili, ni itzultzaileen nenbilean, hori izan zen 2000 urtean, 1919, 2000, 2001, sortu zuten alako itzultzaile bat, neuronala, oraindik ezen neuronala ditzen, eta oso txarra zen. Desastrosoa zen. Behintzat euskarara eta euskaratik beste hizkuntzetara. Orduan, hor behiratzen nion apurat izkinatik eta erabaki nuen ez erabiltzea eta burutik ateratzea dana. Oin, neu ere irakasle nahi zure moduan, eta horrek ze ekarri du, Xuanek izan duen moduan, ikaslek trampa egite dutela, eta ja idazan guztiak klasean egiten ditugu. Ez dut etxerako agintzen. Etxerako agintzen badut beste zer etortzen da. Etortzen dira gauza bereziak, fantasmagorikoak, poesia pura batzuetan, baina ez da hori eskatzen, ez da hori euren hausnarketa. Beste gauza bat da. Baina, zaiteke, eta asko betu da, eta, gauza politak eta daitezke hortik. 3 minutu falta dira. Bai, hor badago bat. Ez dakite oso harina beharko du. Kaixo, arratsaldeon. Ez da galdera bat, bakarrik eskarrak emateko modu bat. Behin Xuani irakurri nion, barkatu nire asturianoa. El secreto de no aburrir, no contaio todo. Bueno, bandana ez dakit, baina por bat gehiago nik eskartuko nizueke. Mi eskar. Zuri.
esker horrekin behar bada bukatuko dugu gaurko ekarri duguna. Mi esker guztioi eta ez ahaztu orain beste saio bat baduzuela, Gutun Zuriaren beste solasaldi bat, eta eskerrik asko berriz ere, hementzaten 3 eta zuei egotearren.